Bueno, gaurko ideia zen, hor dagoen errefuxan edukiontzitik ateratzea boltsa ezberdinak eta ikustea jendeak ondo banatzen duen edo ez etxean, edo ondo bereizten duen edo ez. Horretarako egin ditugu boltsak atera eta boltsak zabaldu ditugu eta bertatik bereiztu ditugu material ezberdinak. Azkenean da ikusteko, hori jendeak errefuxera botatzen duenetik zenbat bertziklatu liteken, ez? Eta orduan egiten duguna da boltsak ireki, material ezberdinak banatu, batez ere ontziarinak, beira, papera eta kartoia, materia organikoa eta bueno, medikamentuak, pilak, pañalak, kolako gauzak ateratzen diren gauza ezberdinak. Eta bueno, gaur egin dugu ordu bete egon gera hor, atera ditugu 10 bat boltsa edukiontzitik eta bueno, emaitzak hor dauzkazu ez, da? Azkenean atera dena da, botatzen dugunan 10% bakarrik da errefuxa, 98% gauza bertziklagarriak dira, ez daudenak botata bere edukiontzi da. Bueno, azkenean da lagin txiki bada, da edukiontzi bateko, baina azkenean suposatzen dugu edukiontzi guztiak antzekoak dirala, eta bueno, egia esan, hobetu daiteke. Hau neko guztietan oraingoz, zoritxarrez oraindik jendeak bertziklatzen hasten gera, gutxinaka, gutxi gorara 20, 10, 40 berziklatzen da, baina beste 60etik oraindik ez da oso ondo berziklatzen. Eta hori da gaur atera dugun lagina, beraz.